Aupa, arratsaldeon, gaur astea bukatzeko ekialdera egin behar dugu. Zergatik, badakizue urte batzuk badirela ni halako pantaila handi baten aurrean jarri eta eguraldiaren berri eman berri izaten dizuela, eta haize-hotza nondi dator, Frantzi iparra baino haize-hotzagorik ez dagoela, ezta? Ekialdea, iparra, izan ere, baldakizue zein den, margolari hau, artista hau zein den, bai, bertan agertzen dana, Zumeta, baina ez gurea, ura ere etorriko da gaur, Jose Luis Zumeta hiltzenean berriak halako azal dotore hori egin zuen, eta azala hori gainera edonoren esku utzi zuten, eskuzabaltasunaren seinale eta artea ulertzeko modu baten adierazle. Zeinek egin zuen? Hortxe, atzekaldean ikusten duzuen margolariak. Teknikak eta ere izango zuen antzekorik, koloreak ere beroak erabiltzen dituztelako biek, baina hala ere, hotza egiten duela esan digu. Hotzik ez, bero-bero utzi digu berriz, utzi gaitu, Irati pelikulak susmoa bagenuen, pelikula ederra izango zela, baina gainera euskerazko pelikula batek inoiz izan duen estreinaldirik arrakastatsuena izan da, badanak animoak gori-gori eta pozik. Baina horren atzean ere bada margolari lana, idazle lana, gidoi hori euskeraz eta gainera 8. mendeko Nafarroako euskeraz idatzi duenik ere badelako eta uraren noski gaur gurean izango dugu. Baina jabetu bazarete gaur gure lanak Mikel Zumetak kendu dizkit, ze gaur izango dugu margolaririk, izango dugu zinemarik eta bere tartean gai horixe bera hartu du Zumetak. Margolarietan oinarritutako pelikulak ekarriko ditulako gurera, asteroko estreinaldiak errepasatzearekin batera. Horretaz aparte saioa abiatzeko, margolanak egiteko ja pintzela eskutan duela, Ibai Maritxalar etorriko zaigu, bere azken erakusketa hitz egitera, eta gerora Irati pelikula hitz egingo dizuegu. Orain astebete Paul Urquijo izan genuen hemen, gaur berriz Gorka Lazkano etorriko zaigu, euskararen egokitzea eta moldaketa lanak nolakoak izan diren azaltzea. Gogoratu non topatuko gaituzuen Txiolandian, It's OK, Bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, It's OK, abildua eitb.eus. Hasi gara bazta, Frantzi iparra, iparra haizeak ufadak ekartzen ditu, eta lurrean dagoen orbela, ospela ere altxatzen du. Orbel taldea, saio honetan ere egondakoa da, eta bideo horixe aurkeztu berri dute. Ufada eta hauek ere haizea bezala, zakar, baino era berean, bazterrak astintzeko prest. Hortxe, Dringilindron abestia zeinena ote dan, zein ote den talde hori, gaurko asmakizuna. Nik asmakizuna ere atarikoan jarri dizuet, ez da zein ote zan artista hori, Zumeta bat, baina Zumetaren margoa zeinek egin ote zuen, gure gaurko gonbidatuak, Ibai Maritxalarrek, arratsaldeon Ibai. Arratsaldeon. Azala ura iaia historikoetakoa, berriak bestela ere azala dotoreak egiten ditu, baina ura askok eta askok gogoan duguna. Bai, egia esan aukera paregabea eskaini zidan berriak, hainbeste mirestu eta maitatu dudan pintore bat omentzeko, ez da? Gainera, harri bai, aurpegia jarrizten nion, ze gaur hitz egitera gatoz zure erakusketaz, hotza egiten dut, eta ura iragartzeko kartelan, afitxan, oraintxe ikusiko dugun honetan, hor burua bai ikusten dugu,
baina buruari begiak, sudurra, aurpegiaren arrastoak falta zaizkio. Bai, bueno, Zumeta okerrez banago 2008ko apirilan hiltzan, eta 2023 arteko tarte honetan, nik uste bilakaera desentekoa izan degula mundu mailan, ezta? Eta horren ondorio, edo, barne aldaketa horien ondorio da, gero plastikoki agertu dana, ezta? Metamorfosi prozesu batean dagoen pertsona baten erretratua, ezta? Erretratu edo autoerretratua. Zesatera noan, aire galerian kuadroak eta margoak daudela, baina ez da egite ispiluak ezote dauden. Niretzat bai, nik ala egin ditut, ez? Nik etengabe nire burua ikusten nuen oso sorkuntza beti da oso pertsonala, ezta? Eta beti dago sortzailearen zantzu bat egiten duzun edo zertan, baina oraingoan are eta gehiago esango nukenik, eta etengabeko barne begira bat bilatu dut, beharra ere halakoxea nuelako, ezta? Bilboko aire galerian dagoen erakusketa honek, martxoaren 24 arte ikusgai dagoen erakusketa honek eman digu aitzakia zurekin egoteko, eta izenari begiratuta ere, deigarri egin zaigun beste bat bada, eta gero nola euskara kontuekin ariko garen, badazpadare errata bat edo ote den, ze orain arte gu entzunda gaude, eta esan ere bai, hotza egiten du, baina, karo, hotza egiten dut. Alegia, nik neronek egiten dut hotza? Bai, hizkuntzalari ez naiz, orduan ez dakiz zuzentasun aldetik, ez dakiz zuzena dan. Bueno, zuk esan ez denuen aislatzen badu, zuzena da. Nik alaxe sentitu nuen, momentu baten estudioan nengola etorri zitzaidan, idatzi egiten dut, edo irakurri, edo estudioan sarri ez da soilik pintatzea, ez? Nire kasuan, beti etengabeko lanketa bat egiten duzu, ez da? Eta idazterakoan hori idatzi nuen, hotz egiten dut. Eta, irutu zitzaidan nire une horretako aldartea oso ondo isladatzen zuela. Hotz ikusten zenuen zure burua? Bai, berez nahiko pertsona goxoa edo pertsona hurbila naiz, baina, beste askori bezala, tristezia puntu batek inguratu nindun, eta hola gora beratxu ibili naiz azkeneko bolada batean, eta sortzeak hori du, ezta? Barneko hori askatzeko modu bat ere badu alde terapeutiko bat ere, ezta? Eta nik horri eskaini diot energia guztia, eta hotzetik epelera behintzat egin dut sortu ostean edo. Bai, epeltxago zaude orain, orduan hasi zinenean baino. Dena den barruko korapilo horiek, ez? Momentu gatazkatxu horiek, batzutan, eta aurriritzia izango dago ere bai, askotan bezala, baina pentsatzera eramaten gaitu, berbada kolore ilunagoak edo tristeagoak edo erabiliko dituela. Egia da hortan ez dela askorik igertzen, ez da? Koloreak bai direlako beroak, ez? Hotza zaritzeko kolore beroak aukeratu dituzu, baina behar bada oztasun hori zer igerri da, lehen esaten guzela forman. Bai, egia da erretratu serie hori, aurpegirik edo rasgorik ez duen erretratu serie hori dela erakusketaren muin, ezta. Eta koloreena, egia da oztasuna etzen hainbeste kolore aldetik, baizik eta, nola baiteko zurruntasun bat edo sentitzen nuelako, eta baina gero aldiz nire koloreak, nire beteko koloreak nahiko beroak izan dira, ezta? Modu inkostientean aukeratzen dituzu askotan ere, ezta? Orduan, oztasuna ez nuen koloretara eraman, baizik eta gehiago agian forma edo forma falta horretara, ez? Ze forma falta horrek era berean denak demokratizatu egiten gaitu, ze izan zaitezkezu izan aitekeni. Hor norberaren ezaugarriak edo askotan azpimarratzeko hori da, ez? Sudurra luzea dut edo begiak alako edo hor berriz alakorik ez egotearekin, berbada norberak ikusten ari denak bere burua ere bertan islatuta ikusi dezake, ez? Naiz eta azkenean horren atzean dagoen zein dagoen jakin beharko genuken. Da uste dut oso urrutiz dagoela. Nik
Nik uste artelan guztie daukatela gaitasun hori ez da, ispilu lana egitearena, eta izan lan figuratibo bat, edo erretratu bat, edo izan lan abstraktu bat, konexio bat lortuz gero behintzat, norberak zerbait bila dezake, edo aurki dezake ez da. Orduan, zentzu hortan bada neretik, ala beharrez, ez? Baina, beste ere eskaintzen dieran aukera edo ispilu bat, ez da? Norberak bere burua ikus dezan edo senti dezan, eta alba da, bere burua maita dezan, ez da. Ez da erronka makala, ez da erronka makala hori. Norberak bere burua maitatzeko askotan horixe egiten dugulako, ez da, txarra hori azpimarratu, hotz gauden jabetu, behar bada epeltasunari eta ere askorik erreparatu gabe, ez da. Dena den, esatera ni joan, aurpegiarekin eta gainera baduzuzulak zuk alako fijazioa edo, ze lanbidez ere, estenografo lanetan eta ere aritutakoa, eta pixkat atzekaldean aritzea aspertuta aktore lanetan ere hasi, ez? Eta, alakoek, ez, rasgorik ez duten aurpegiek badut ere maskaratik ere zerbait, ez? Eta azkenean, horrek behartzen zaitu adierazpeideak beste atal batzun bidez, edo beste gorputzaren zati batzuen bidez, edo egiteak, ez? Horre, ezer transmitituko duen ezer ez egotearekin, gorputzak beste bide batzuk bilatu behar dituela, ez? Nik esango nuke nire bi ardatzak direla, ez da, alde batetik pintura, hor aurkitu dudalako agian nire adierazpidea, eta beste antzerkia, ez da, ikasketa aldetik eta formakuntza aldetik estenografia ikasi nuen, eta gero antzerkian lan egin dut. Eta gero momentu batean, eskenategi gainerako pausua ere eman nuen, ez da, Errenderiko antzerki eskolan 3 ikasturte egin ostean, eta hor antzerki labean, hori da eskolaren izena, eta hor antzerki fisikoa egiten da, eta maskarak erabiltzen dira askotan. Orduan, maskarekin lotura edo identifikatu eta sentitu naiz, gero nire erretratuetan, eta zenbait lan plastikoetan beti maskarak agertzen zaizkit, ez? Eta holtzara igotakoan, Platon eta Mesalaxe fokoak eta badaude, fokoek ere ematen dute epeltasuna, baina egia da epeltasun hori artifiziala dela. Antzerkian, segurazki margotze lanetan ez bezala, talde lan bat ere bada, jendea ere bada inguruan, eta horrek ere beti ematen du epeltasuna, eta epeltasun hori naturala da. Zuk aipatu duzu, hotz sentitu duzula zure burua azken aldi honetan, baina jendaurrera ateratzerakoan, ez? Eta kasu honetan erakusketa bat jartzerakoan, horre ere jendaurrera goaz, eta jendearen goxotasun hori ere igertzeko modu bat bada. Bai. Egia da justu aipatu ditudan bi adierazpideak, ez da, bat oso bakartia da pintorearena, edo normalean mintzate estudioan bakarrik egoten gara, eta oso, intimoa, baina gogorra ere bai, ez da, batzutan, gauzak ateratzen ez direnean, edo frustrazioak ere norberak bereak landu behar ditu, ez da. Eta antzerkia aldiz, talde lana da, noski, eta hor etengabeko komunikazio bat, etengabeko lan komun bat egiten da, ez da, eta hori onerako zein txarrerako oso aberasgarria da. Orduan, bai, nik uste bitatik elikatzen naizela, eta biak behar ditu dela, ez da, nola bai. Izan ere, lagun honak badituzunaren seinale da, iruzkinak eta kritikak eta ere oso onak izaten dituzula, eta lehen esan dut, gero Zumeta etorreko dela, baina Zumetak esan dakoa da, zuri askotan esan dizula, zure lana badela mentxugal demoniozko bezalakoa, ezta? Eta impresionismo erromantiko Francis Bakondarra. Referente honekin, alderatzen zaitu Zumetak. Ez dakit modu hobean deskribatu daiteke, modu originalagoan behintzat. Egia da Bacon, Francis Bacon izan dela nire artista kutsuna ez da beti unibertsitate garaitik eta oso mirestua, eta gero nire hasierako lanetan edo oraingoetan ere segurazki bere arrastoak edo nabari dira, ez? Eta gero beti oso ez dakit jostagarria den edo estenikoa den, antzerkiarekin lotura duen ere pintura bat atera izan zait, figuraziotik edo abstrakzio organikoagotik, baina, gero mentxugala asko miresten dut, baina hor ez dakit
zakit hor, baina, bueno, seguro Mikeleko... Izango dula motiborik. Gero galdetuko diogu bukaeran berari, argi dagoena da, zure pinturak indar bat badaukala, ez? Ikusten da hor, momentu batean bortitza ere izan daitekela, ez kolore lerketa moduko bat badelako, ez? Begitara ez dira, berbada oleoan edo ohituta egon gaitezkeen, sutilauak edo direnak, ez? Hor badaude, plastoa esateran ni joan, ez egitzik egokin haute denez, baina golpe batean kolore, pum, ez, begitikola, pum, batean sartzen zaituena, zaplazteko moduko bat emanez, esan ez, behi da, ez, berbada oarkabean pasa ez, alderantzizkoa esatearena, behi da, hor nola dagoen, ez? Bai, hor, bueno, egia da, nik lantzen dudan pintura, igual espresionista edo, esan daiteke, eta abiatzen nahi zenen ez dakit ere oso argiz emaitza zen izango dan, edo norantza ni joan ez. Eta hor pintura lana eta sortzailean artean, kasu honetan ere artean elkarrizketa bat hasten da, eta orduan elkarri, nik keinuak eta koloren geruzekin, eta bilaketa horretan zerbait aurkitu arte ez. Orduan, askotan pintura berak gidatzen du ez da, eta askotan ez da lortzen nahi duzun indar hori edo inpaktu hori, ez? Bidea eginez zoazela, ez? Hori da. Eta bidea eginez zoazela, pentsatzekoa da, pintura txorrostadak edo erortzen direnak, ez? Trazotik eta horre erortzen diren, zertzela horiek ere, ez zarela horiek konpontzen aregintzen, eta azkenen horiek ere, margolanaren zati direla, ez? Hori da, nik uste dut lanaren prozesua edo arrasto guztiek edo agertzen direla, ez? Ez da, hori ezin da kontrolatu, normalean azare puntu bat ere badago, eta horretan maizu zumeta zan, ez? Zumetaren pintura lan bat, kolore eta forma zeraikitako kaos perfektuak sortzen zituen, ez da? Guztiz intuizioz edo instintuz sortuak, ez da? Hor, akzidente eta arrasto guzti horiek ziren artelanean ezinbestekoak, ez da, nire ikuspegi bintzat. Gura zen maixua, bestela azuk maixuak ere izan dituzu, eta gainera hemen eta kanpoan, ez da, ofizioa lasik hasi zenuen, Bilbon eta Londresen ere bai, eta gerora, Mexikon ere bizi izan dakoa, eta bertan ere pinturarekin eta ere, badakigu, ez da, Katrinak direla, besteak direla, holako koloretsuekin eta ere biltzen dute, eta haren eragina ere igerriko zen, ez, zure lanean. Bai, hombre, nik uste dut bizi izan dako esperientziak beti dutela eragina, ez da, eta nire kasuan, Mexiko nire bizitzaren parte garrantzitsua da, antzerkiak eraman nindunara, estenografia lan bat egitera, eta gero urte batzuz bizitu nintzen, eta nire bikotea mexikarra da, eta gainera, aprotxatu nahi nuen ere, esateko oraingo erakusketan zenbait lan berak egindakoak direla, orduan, elkar lanean edo aritu garela, orduan, berari ere tokia egin nahi diot. Oztasun hortan, berak ere epeltasuna ekarri zuela, ezta? Bai, guztiz, eta nik uste nire bizitza aldatzeaz gain, nire arte lana edo nire sorkuntza lana ere aldatu duela eta eragin handia izan duela, Mexikoko goxotasun, berotasun eta koloreak, ezta. Eta erakusketa ere Bilbon, beraz, ikasle garaiak eta gogoratzeko ere ez da tokitxarra, ezta, berriz ere Bilbora itzultzeak. Bai, justu 20 urte egiten ditu, arte ederrak bukatu nituela, eta itzulera oso polita izan da, lehenago ez nuelako Bilbon erakusketarik egiteko aukera izan, eta gainera, aire galeriaren arduraduna Fito Ramirez Escudero, pintore eta irakaslea oso mirestua dudalako, eta orduan zait Tokio berik bururatzen. Oso galeria berezia da gainera, holako txoko Bilbo ezagutzen duenak, badaki holako kale estu batean sartu behar duela, eta batean Bilbo baino ematen du, ez da, Mediterraneoko beste dozein tokiko kale batean gaudela? Bai, oso txoko berezia da, eta lokalak ere ez du ohiko galeria baten itxurarik, baina, oso estimulantea da, ez da, horko zoko eta zirrikitu horietatik barna, artista ezberdinen lanak deskubritzea, ez da. Eta holakoetan enkarguatan nola izaten da, Ibai, izaten da, begira, nik toki hau emango dizut montatu ontarako propio erakusketa bat, edo alako eta alako egin nahiko nuketa hori gero tokira moldatzen dut, batean edo bestean aritu ere pentsatzen dut desberdina izango dela, ez, erakusketa.
Bai, normalean erakusketa gaia hitzartzen duzunean, zeharka, ez da pentsatzen duzu ze espaziotarako dan, edo ze tamainak eta beste. Horanik espazio ezagutzen nuen, banekien lan handiegiak ere zinituela erakutsi, orduan tamainaren autua adibidez ez, lokalari edo galeriari begira egin nuen. Eta gero Fitorekin, arduradunarekin izandako elkarrizketa batean, eta egia da galeriak badu arte ederretako komunitatearen nortasun bat, ez da, irakasle, ikasle, orduan esan zidan, hemen daukazu askatasun osoa, eta ausarta izan zaitez, ez, nik nire lanaren hildoan ere ausart izateko eta ausart jokatzeko, ez. Izan nintekeen ausarta formalki eta agian nire lenguaitik atera, ez da, eskulturak egin edo bestelakoa, baina, izan naiz ausarta, barne begira da horretan, edo, eta hori... Barrukoak azaltzeak ere, askotan ausardi asko eskatzen duela. Barrukoak norberak ezagutzen ditu bereak, baina jendaurrean jartzeak, ez, badaki epaitzerako eta ere aukera arriskua ere hor duela, eta hori argi dago ekintza ausarta dela. Ekintza ausarta dela. Lehen hotz zeunden, izenburua ere laxi jarri zein erakusketari, orain ikusita ze bide egiten ari dan, orain epeltxago. Bai, hombre, nik uste dut norberaren barne prozesua, norberak denbora bat behar dugu danok, ez da, eta, gora beratxu egotea ere normala da, eta triste egotea ere ez da txarra, ez du, naturalizatu behar da hori ere. Beti ezin dugu ongi egon, eta gainera oso interesgarria da, alde neurrian behintzat, zure buruari galderak egin eta erantzun zintzoak lortzeko, ez da. Eta, askotan daukagun hori baloratzeko eta abiadura hontan ikusten ez ditugun eta sentitzen ez ditugun zenbait gauza ikusteko, ez da. Ez da bat ere irakasgai txarra, beraz, gogoratuko diegu ikusleei, aurpegi itxurako edo buru itxurako, baina aurpegirik gabeko ispilu hortan begiratu nahi duenak, bere burua begiratu nahi duenak, martxoaren 24 izango duela aukera Aire Galerian. Eskerrik asko Ibai eta eutsi horri. Asko, mila esker. Nire txakura galdu duzuna? Gure txakura. Gure txakura? Bai, gure txakura. Gure txakura? Bai, gure txakura. Nire toto? Ez gure txakura, bi ona esan nahi dut. Toto nirea da. Zuk oparitu zenidan, baina beti izan da nirea. Fuego en el infierno del que hay dentro de mi piel. Todo lo malo y lo bueno caben dentro de un papel. No, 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 no. Lakonbek euskararekin eta Euskal Herriko historiarekin zerikusia zuen dokumentu oro biltzea izan zuen bere bizitzako helburuetako bat. Esan dezakegu, 19. mendeko euskalaritzari buruzko funts nagusia ez bada bildu zuela. Euskal kulturaren ezagutzarako ezinbestekoa dena. Hizkuntzarako, literaturarako, historiarako ezinbestekoa. Ondare guzti hau online jartzeak, espero dezagun, ekarpen, izugarri bat eskarpen handi bat izango dela, gure hizkuntza eta kultura zabaltzeko eta herritar guztientzako eta batez ere belaunaldi berrientzako eta euren heziketarako ekarpen handi bat izango dela. Hortxe joan zaizkigu kolpe bakarrean agenda eta Euskaltzaindiko dokumentazio zerbitzu hori. Agendan zuek seguru apuntatuta duzuela, dagoeneko ikusi ez baduzu behintzat, Irati pelikula ikusi behar duzuela.
Ez dakit gure gonbidatuak, Gorka, arratsaldeon, Gorka Lazkano. Arratsaldeon. Zuk dagoeneko ikusi duzun edo zenbat bider ikusi ote duzun, galdetu beharko nizunez? Ba, dozenatik gora bai. Dozenatik gora, ez? Eta hala ere ikusiko dugu zer konta badela horren gainean, eta beste dokumentazioa, Euskaltzen diak hortxe abian jarri duena, eta dokumentaziotik ere zuk asko egingo zenuen, zu arduratu zara azken finean, Irati pelikularen euskara egokitzeaz, ez? Eta ez da hori bat ere lan makala izan, kontutan hartuta, 8. mendera egin behar izan duzula atzera, eta gainera oso eremu konkretu bateko euskeraz hitz egin nahi izan dutela pertsonaiek, edo Paul Urquijok bintzat ala hitz egin arazin nahi izan diela, ez, bere pertsonaiek. Bai, Paulek nahi izaten du, alor guztietan pixka bat ambientazio lan hori lortu, eta euskera, hizkuntza izaten da alako beste elementu bat. Sinesgarritasuna emate aldera, ez Bai, da? hori da. Izan ere Paul Urquijok berak, lehengo astean hemen ere alaxe esan zigun, eta orain entzungo dugu, berak argi zuela euskerak beste protagonista bat gehiago behartzuela izan. Euskera ere defendatu egin du naturak berak, ez? Osa, Euskal Herria da hain orografikoki hain dago babestua naturagatik, eta nik iruditzen zait, beti pentsatu, zirkulo hori izten dela era oso polit batean. Beste erraminta narratibo bat, ez? Osa, pelikula euskeraz egitea argi geneukan, baina gero erdia aroran murgildu nahi baduzu ikuslegoa, ematen diozu euskarari testura hori, orduan, barneratzen zaitu gehiago mundu horretan. Azkenan, hori euskaldunontzako bat da bakarrik, ze euskaraz ez dakienarentzako, euskara bera irudituko zaio ja zerbait esotiko eta legendarioa, ez? Eta horregatik deialdia egiten genuen, ez da hain zuzen ere jatorrizko bertsioan aldala ikusi bertzela pelikula deigarria badelako, eta azkenan lortu duzu bilaia aktoreak eklipsatzea, Gorka. Ze pelikula ikusi dutenek, uste dute euskararen gaineko iruzkin gehiago egiten dituztela iaia, aktoren lanaren gainean baino, Beraz, zer esan abintzat eman du? Nik uste dut helburua dela hizkuntza beraz protagonista izatea, laguntzea, girotzen, baina gehiagiz nabarmentzen nik uste dut, hori esagerazioa dela. Izan ere girotzen, laguntzen duela, ez da, euskarak, eta ikusi ez duenarentzat gainera, ariketa bat egingo dugu, jarriko dugu orain puskatxo bat, eta begiak itxi behar dituzu itxi, baina batez ere, belarria zorroztu, zertaz ari garen, hementxe ikusiko duzu adibidea. Aitak egin beharra bete du, oentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko duk Ibartion izaiteko. Eneko gazte zindateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Luxa. Haren gatik zenbaitek oraino dituzte sineste, ele-bele paganoak. Bada itzulo sakon bat oianaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizun ere hilo basoak, Iratik. Norbaitek azken atxeman. Ez dut ipuinetan sinesten. Izan ere, Gorka, etzenuen erronka makala, eta bizitzan danak bezala egutera eta laiotza. Ze eskatu zizunean Paulek. 8. mendera egin behar dugu, abantaila bat, nola inork ez dakien orduan euskeraz nola egiten den, zu nahi duzuna egiteko moduan. Baina era berean ere, zaila, hain zuzen ere horregatik, ez dagoelako horren gaineko ez informazio askorik eta ez ezer. Hori da, baina esan duzuna, aukera ematen dizu, libre jokatzeko, eta, behiratzen duzu pixka bat zer ikertu den horren inguruan tabar, baina gero horretatik ezer gutxi erabili dezakezu, baldinta nahi baldin baduzu gero jendeak ulertzea. Hori da, ze etorri zitzaizun burura lehenengo, ze enkargu hau edo lan honen gainean aipatu zizunean. Oso erresa dela esatea. Baina egitea zailagoa, ez da? Baina, politan, oso guztua hartu nuen erronka, eta pentsatzen dut lehenengo lanetako izango zela hori dokumentazioa bilatzea, baina dokumentaziorik balda garai hartakorik, apenas. Daude lehenengo testu idatzia euskerazko 2 esaldi dira, 10-11 mendekoak.
Beraz, 8. mendean zer egiten zen, 8-9 mendeetan teorizazioak gaude, bai, toponimian eta oinarrituta, edo izenetan eta oinarrituta, baina besterik ez dago. Orduan, bueno, bai. Zure eraikuntza lana, zerotik abiatu zela nolabait ere, baina garbi izango zenuen bat, lehen esan duen bezala, sinisgarria behartzuela. Bai, hori da. Sinesgarria eta ulergarria. Eta gero ere homogeneoa. Aktore guztiek, saiatu behar genuen behar dinegitea. Orduan, bueno, parametro horiekin, gauzak erantzi, kendu, hola, ibilik. Kontatu zigun Paulek lehengo astean hain zuzen ere, Edurne Azkaratek kastina egin zuenean, berak pasatako testua eta eraman zuela, eta hain landua eta hain ondo barneratua zuela euskeraren ahoskera eta dena, eta esan zuela, hori da pelikularen euskera, eta nolabait ere, iaia, zure lanari esker Edurnek ere papera eskuratuko zuen orduan, zerarek ere oso bere egin zuen, eta sinisgarri egiteko azkenan horrek ere behar duela, ez? Bai, Edurne oso frikia da ere hizkuntzarekin eta ekarri zuen oso ondo prestatua. Oro har aktore guztiak egin dute kriston lana, hizkuntza oso ondo manejatzen dute eta bueno, beste batzutan, beste euskalki batzutan hitz egiten duten bezala, honetan asmatutako honetan egin dute eta moldatu dira eta Claro, ze pentsatzeko da, 8. mendean bazen euskalkirik esaterako edo gerora garatu den zerbait izan da, ez? Teorizatu dutenek esaten dute, hor muga horretaraino edo egon omen zen euskara batu zaharra esaten zaiona. Hala bat, zegoela alako batasun bat euskeran, eta gero hortik aurrera ja hasi ziala, ezakik kokatzen duten 7-8 mendetik aurrera ja hasi ziela euskalkiak sortzen. Ezaugarriak edo. Baina, antza, omen zegoen alako euskara batu bat. Orduan, horrek ere. Nafarroaren ekialdean, ipar-ekialdean garatzen da historia, ez da, hortxe Pirinioen bueltan eta zatirik handiena bintzat, eta, karo, pentsatzekoa da hor ere, Nafarreratik ere kutsu bat behartzuela euskarak hain zuzen ere, bertan kokatu genezan, ez? Eta hortarako, ez dakit, Nafarreraren ze ezaugarri hartu dituzun hain zuzen ere pelikula honetan, kutsu hori emateko, ez? Nafartzeko. Bai, hori izan da batez ere. Beti hori, euskara batura itzuli, eta gero hortik abiatuta, ingredienteak sartzen hasten gera. Eta hori, Nafarreratik gauza, etorkizunean eginen, egonen, alakoak egiteko, emaiteko, alako, gero ahoskeran ere jota egiten duzu Nafarrek. Bai, hori da. Eta, hori omen da fonetikoki aldaerarik zaharrena. Eta, asko bilatu dugu fonetikaren bitartez. Bai, fonetikaz ari garela, beste kontu bat izan da, atxe asperedunarena, ez? Hor ikusi dugu. Haze gerra horrekin. Bai, ez? Ez baita erresa gainera, eh? Bai, eta gainera ondo itia zaila da, eta aktore bakotxa mundu bat. Orduan, horri bili ginen esaten, ez ditugula zertan guztiak egin, eta aukeratzen zein bai zein ez, kolorea emateko besterik gabe. Eta gero eztabaida, ze polemikarik ez dut esango, baina eztabaida bai sortu da, eztabaida gaina uste dut polita, ze hortarako pelikulak ere balio behar du, ez? Batetik mitologiari egin nahi zaion gorazarre hori egiteko, eta gerora aitzakia eman digu, lehen Edurne Azkarat esan duzu hizkuntzaren frikia zela, arek egindako adierazpenek ere jarri zuten, ez? Gaia, aritzeko lehen mailako, bigarren mailako euskaldunetaz, eta berak ere ongi aski izan zuen bezala, eztabaida bera piztu bada hori ere bada sanoa. Eta hemen beste eztabaida bat izan da batez ere sarean, eta orain ikusiko dugu Itanoaren gainean. Ze, klaro, zuk erabili duzu Itano ez alokutiboa, ez? Eta bakarren batzuk, harritu ere harritu dira, zergatik behartzuen ez alokutiboa, jakinda behar bada, ez? Alokutiboa bada entzulea edo kontutan hartzen duena, ez? Eta zergatik hor ez alokutiboaren aldeko apustua, zergatik, hemen zauden ez, azalpenak zuk ematea izango da horren aurrekin. Beti ere kezka, nik irakaslea naiz eta badut kezka ere ikarekin adibidez, ikasle askok tauletatik zabatu egiten da, eta ika ez da. Ez da apenas erabiltzen, eta... Baina, realistak izan da, gero, ulergarritasunan mesedetan ere, ika asko sartu ezkero, kezka hori ere, boztopatu egingo zuen. Baina, era berean, erregistro aberastasun hori bilatzeko, ika ere, erabili beharra, ez. Eta, hau izan da, erdibideko erabaki bat, eta horre, propio hartutakoa, bai. Horre ez dakit, Xabier Quintanari edo irakurri nion behin, bera uste oinarritzen zela Lazarragaren testuetan alternantzia zegoela. Batzuetan alokutiboa egiten, baina askotan ez zela alokutiboa egiten.
Eta, bueno, batzuek esaten dute, antza 16. mendetik atzera, alokutiboa ez zegoela. Hori ni ez nahi sartzen eztabaidetan, ze... Ez da hori helburua. Ez da hori helburua. Zuk ondo baina, bueno, hortik helduta... Zure ez da helburua, ez da lan, hori da, investigazio lan bat egitea, gero ikerkuntza, master bat edo dana dalakoa. Izan da, pelikula bateko girotze hortan, elementu bat gehiago lagungarri izatea. Bai, hori da. Eta, bueno, nik uste dut lagungarria dela, ulergarritasunaren mesedetan edo, bueno, askok defendatzen dute, ala irakatsi beharko litzatekela astapenetan gero, bueno, komplikatzen joateko alokutiboraino, ez? Baina, bueno, gu horrez geha sartuko, Eta lizentzia batzuk ere izan dituzu, eta sorkuntzatik ere izan du lan honek. Eta ariketa polit bat izan da, eta Txiolandian ari garen ez, batzutan nola ematen duen ozpindutakoak biltzen direla Txiolandian, bestelako horik ere izan da, eta esate baterako joku polit bat ere proposatu dutelako, ez da? Jon Lizarazuko eta zuenen bidoa, eta beste kordagoa onartuta izan. Esantzazu, irati ikusi duzula esan gabe, ez? Hori Txiolandian askotan egiten den joku bada, eta orduan erantzunetan ikusi dugu, oraintxe ikusiko ditugun sorta hontan, zuk zer horrek asmatutakoak izan daitezkeen esamoldeak. Eta zuk esango diguzu, ala ote dan edo nondik hartutakoa, ze batetik lerroburua, ez? Izena duena bada, hori dagoeneko badakigu, existitzen zela, ez? Ze hori da ipuinetan eta mitologiatan eta ez, askotan esaten dena, izena duen bitartean bizira ungo du honek, ez? Bai, erabaki genuen omen edo ez, ze izera duen guztia omen da, hori ere asko entzuten da. Eta bestea odola odoltruk. Bai, odola odoltruk. Bai, begia begitruk bezala, odola odoltruk. Bueno, hori... Bai, ze borrokak eta ere badu bere pixua, ez? Eta azkenean horrek... Eta azkenean horrari gara, Mariri eman beharreko sariaren inguruan, eta guztiak ordaina eduki behar duela. Eta, bueno, bai, odola odoltruk sangre por sangre, hortik, bueno, bai. Beste momentu baten esaten dio, zapo lokaztua dirudin. Bai. Bai, gero hor, klaro, zapotik, eta hor ere, gero iztegi etimologikoarekin, ez? Taka, hitzak eta alik eta latinearen eragin txikiena izan zezaten. Hor ere lizentziak gaude. Bestea ekilore erran eta eguzkilore paparrean. Ez, baina hori ez dago, ez? Ez, pentsatzen dut, hau izango dela, berak esan nahiko du, ekilorea hor dauka, baina gero eguzkilorea, edo ez, hor hitz joku bat egingo zuen, txiolari horrek, eta azkena, kristau ekurra, erio ziurra. Bai, hori sententzia. Hori sententzia, bai, sententzia. Bai, hori esaera zarra, Mariren esaera zarra da hori. Mariren esaera zarra da, ez, eta hor ikusten da gainera borroka hortan, ez, kristautasuna eta bestelako jainkosan arteko borroka hortan, pixkatze. Karo, mitologiatik ere badu asko, Mariren itxura, aipatu zigun Paulek, hori zela sekretuetako bat. Karo, Marik nola hitz egiten duen ere, ez, edo bestek, hori norberak asmatu behar. Bai. Horre, adibidez, ezakizagatik, baina oso errex joan ziren ateratzen errimak, hori nahiko azkarre ateatzen Mariren. Eta errimak paganoek bakarrik erabiltzen dituztenik. Ze, karo, horre saiatuko zinen ez desberdintzen, ze batzuk baditugu soldaduak, frantziarrak, besteak, tribu desberdinak daude, eta hizkeran ere badago alegin bat, tribu bakoitzak bere ezaugarriak, bere berezitasuna izan ditzan, ez? Bai, latinetik dute kristauek, pixka bat, hola latinajoak ere botatzen dituzte, eta paganoekin saiatu nintzen alik eta hitzak ere ez zitezen izan latinetik badaude, kontatu, eta holak, lizentzia asko daude, baina, pixka bat desberdintzen saiatu nintzen. Paulekin ongi moldatu altzara, eta baitz esango didazu, ze, karo, errepikatu egin duzu, eta orduan lehenengoa ere gaizki geratuko etzanaren seinale, ze errementarin ere zuzer horri aritu zinen, euskera arduradun, eskuera aholkulari, eta orduko hartan gainera, Arabako euskara. Hori ere, sasi Arabako euskara izan duzen. Eta, bai, hau desberdina izan da, ze pertsonai guztiek erabili dute euskara bera. Han errementarin, batzuek instituzioen ordezkariak erabiltzen zuten batua, eta herrixumeak erabiltzen zuen Arabako euskara. Gero kontalariak, barandiara ni omen egiteko ataundarra erabiltzen zuen. Baina hor bazegoen, euskalki aldetik kolore handiagoa.
hor ikusten ari gara, detaile guztiak zaintzen dituzula, ezta? Ze barandiani izkutuko omenaldi hori, ez? Ata hondarra erabiliko du, honako pertsonai honek, eta iratin, dagoeneko ikusleek atzeman ez dugun keinurik balda, ze seguru tentazioa izan duzula, nik hau sartuko dut, eta ea zein dan, jabetzen dan lehenengo listoa. Bueno, badaude omenaldi txikiak. Bai. Eta aitortzeko modukoak edo... Bueno, ez dakit, esango ditut. Bueno, ez dakit, ez da misterio handia bat, baten batek harrapateko. Horrentxe zumetata daude adi, ni jabetu naiz ni ez, orduan ikusteko, a ber. Bat, izango da, Horregako batailan, ni Benito Lertxundiren Altabizkar diskoan oso zalia naiz. Eta, Altabizkar kantuan, agertzen da, heldu dira, zer lantzazko sasia. Aurra kontaitzak ongi, ez? Hasieran testu geixiago jarri genion bataila heldu denean hor begira jartzen dianean aita semiak. Azkenean galditu zen heldu dira zer lantzazko sasia. Eta, ez dakit, nahi poxa mate ditu horregotea. Hombre, begira. Bai, gaina ez dakit, ekartzen gaitu pixka bat ere guk guduari buruz daukagun, ez dakit, inkostiente kolektiboan daukagun eraikia da, hori ere fantastikoa da. Eta ez da gainera bat ere fortzatua, ze hori ere izan dika arriskua, ez? Esatea, hau sartu bat, bai edo bai. Gero guek ajutu ez dugu, hori da Don Emiligako glosetan, lehen aipatu ditudan lehenbiziko euskarazko bi esaldi horietako bat. Hori ere sartu dugu buruzagien bileran, nahiko askar dijoala, Bai, belarria behar du adi, egia da, pelikulak bai hori eskatzen duela, ez, adi egon behar dela entzuteko, behar bada ohitu gabe ere gaudelako, ez, eta hasiera batean behar bada gogor xamarra edo arraroa egin daiteke, baina nik uste dut pelikula aurrera doan neurrian naturala osatzen dela eta badoala ohitzen. Bai, gero ere jendeak ze ohitura daukan euskarazko ikusentzunezkoak edo, alakoak tamalez gutxitan izaten dugu aukera. Eta gutxi ere dago, gure zean. Eta gero hor bada beste eztabaida bat hori gaina gurea ez dena, eta da, horiek gainera askotan badijoaztela azpitituluekin eta hor ere badelako kalamita, azpititulu horiek erderaz bertuten edo euskeraz, baina jakin badakigu, realidadea zein den, eta zorionez gainera, 112 kopia estatuan barrena, eta horietako gehienak jatorrizko bertsioan azpitituluekin, baina bintzat, zure lana, hemen Euskal Herrian ez ezik, beste toki batzuetan ere apreziatu ahal izango dutela, ez? Eta, horrek pentsatzen dut bat ere poztuko duela, ez? Esan ez, Bai, ja bakarrik aktoren hautatik ateratzen entzuten duzunean, ja horrekin ja... Hombre, gustua. Beraz, zu konforme, egindako lanarekin... Bai, beti dago, zehose gerora aldatuko zenukena, hori infinitua izan daiteke. Lehengoan Paul de Carrastorik etzigunen man, 3. bat buruan baote duen, segurazki nola zuri deituko dizun hartarako ere, ala baldin bada, kontatuko diguzu eta emango diguzu esklusiba. Gaur keinu horiek eta ere aipatu dizkiguzu, eta orduan, oraindik ikusi ez duenak, seguru, hortarako ere aukera daukala, ea Benito Lertxundiren kantuko pasartea eta ea zein momentutan entzuten dituen. Batera edo bestera joan daitezela ikustera, ze gero Euskal Ekoizpenak nahi baldin baditugu, horiek kontsumitu behar ditugu, ez dulako balio bakarrik eskatzea, eta gero dauzkagunean ez kontsumitzea. Eskerrik asko Gorka eta eutsi horri, Bai, eta zueke.
gorriak, bere ala iruntzi neutzazan azkenengo kohorriak. Dringilindron, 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 dringilindron. Hortxe, garai bateko eskean Kristo taldekoak, orain bai, Kristonak eta Dringilindron, hortxe bideoklip horretan, ikusten da gainera, margo baten gixakoa osatu dutela, oso kostumbrista. Eta ez dakit ba, margo ez ere hitz egin berromen digu gaur Mikel Zumetak, arratsaldeon Mikel. Arratsaldeon. Kostumbristak baino espresionistak edo nahiago izango dituzu. Bueno. Ze badakigu Ibai Maritxalarrenak oso gogoko dituzu. Bai, Ibai oso margolariona da. Azelorak bota dizkiozun, Hombre. Eta gutxi dira. Gutxi, gehiago ere merezi dituzta. Bai. Gaur ere zer loreak edo egurra izango da gaurko pelikuletarako? Barkamena eskatuko diot, margolarien inguruko pelikulak ekarri ditut, eta egia da, guztia direla oso dramatikoak. Eta margolari guztien bizitzak ez dira horren dramatikoak, beraz. Bueno, nik uste dut Ibaik ongi aski izan duen bezala, batzuetan dramatismo horri ere etzaio beldurrik izan behar, ze barruan ere korapioak eta ditugunan eta naturaltasunez onartu behar dira, eta haiekin bizi eta aldala konponbidea eman. Gehiegi torturatu gara. Guztizadoz. Berak esan duen bezala, hotz egiten dut, hotzetik epelera. Eta ea, zure pelikulek epel edo bero uzten gaitu. Bero. Bai, ez dakit ba, lehen esan duzu dramatik eta asko dagoela, eta bueno, denetari dago, bai. Izan ere, zuk uztartu dituzu gaur gure saioko bigaiak, pintura eta zinema. Beraz, eskertzen dizugu, zubilan hori egin izana. Eta eskintzatan, lehena ikusten dugu? Bai, Last for Life, edo, bueno, gazteleraz oso ezaguna den Loco del pelo rojo, bai, jatorrizko hizkuntzan Last for Life, edo bizi gutizia horrelako zerbait izango litzateke, Vincenzo Minelik zuzendutako oso film ezaguna, Kirk Douglasekin, badauka ondoren beste nolabaiteko remake antzeko bat, bai? Eta Kaskagorria zeintzen ba. Van Gogh. Zergatik hartu ditut, aparte ere bai, aukeratu ditudan pelikula hauek, aukeratu ditut, bakoitzean ikusiko dugulako ez bakarrikan protagonista den margolariaren bizitza, baizik eta bertan ere ikusiko ditugu beste margolari batzuk, garaikideak direnak, eta interesgarria da ikustea pixkat ze estenan mugitzen zen. Beraien artean nola moldatzen ziren, ez? Askotan ze tirabirak, edo zen nolako adizkedetasunak. Hori da. Eta, bueno, oso film interesgarria, ikusten dugu pixkat Van Goghen nolakotasuna, ezin da bere bizitza, nola bere buruari belarria moztu zion, eta bidali zuen, eta, bueno, hor, pelikula oso interesgarria, benetan merezi duena, eta honekin hasiko gara, bidai kronologiko bat egingo dugu, bai, hau izango litzateke Van Goghen bizitza, Van Goghen inguruko filmea izango zen lehenengoa, urrengo filmean, pixkat aurrerago egingo dugu denboran, ez gehiegi ez dare, baina pixkat aurrerago egingo dugu, eta ez horren ezaguna den margolari baten irudia hartuko dugu. Emakumea delako segurazki. Hori da, oso emakumeak artean, ez dute espazio handirik, etzaile espazio handirik eman, izan du direnak, etzaile gehiagizko aitorpena edo, oihartzun handirik ez dute izan, ez bere garaian, ez ondoren, egia da, interesgarria dela film hauetan begiratzen, azten baldin magera ikusten nolakoak ziren gizonezko margolarien bizitzak eta emakumezko margolarien bizitzak, desberdinak ziren, asko pobreziarekin lotuak, baina hemen ikusiko dugu Segafin filmea, oso film interesgarria, Segafin Louis margolari frantsesa, neskamea konbentu batetik alde egin zuen, neskame ibili zen, eta, margotzen zuen, eta halako batean, martxante batek, bere kuadro bat ikusten du, eta bere gaitasun artistikoa ikusi, kuadroa erosten dio, eta azten da pixkat bere ibilbide... Horrela ipatuta kuleborro itxura hartu du horrek, horrelako neskame, hasi gero besteakin... Ez, osea, pelikula hipnotikoa, aktoresa dago, Bai. Hau da kategori berria. Bai, ikaragarri, xapo, osea, benetan, aktoreak oso ondo daude, historia oso interesgarria da, Bigarren Mundu Gerra, eta ikusten dugu hori herri txiki bat, Frantzian, neskame bat nola izango da margolaria, eta ari gara hitz egiten garai hortan Picasso dago, garai hori da, gutxi gora bera, bai, eta, badago jende asko esaten duena, baina emakume nola izango da margolaria, ez? Eta hori ikusten da klase gatazkare bai,
oso film gogorra da, soinu bandan dakagu musikari ikaragarri hon bat laguntzen duena, laguntzen gaituena bide hortan, oso polita, benetan. 2 ordu inguru ditu, baina hasi eta bukatu hartu filma. Bueno, 2 ordu baldin baditu gaitzerdi. Ze azken aldian 3koak eta ikusten ditugu tarteka, eta tira, 2koa oraindik ere hortzen muga. Bi ondo, irekin ondo. Ja, bitik aurrera, Pollock. Bai, Jackson Pollock. Jackson Pollock, nik uste dut dagoeneko kultura popularren edo ezaguna dela, bai, segurazki bere margoak nahiko ezagunak dira. Filma Ed Harris aktoreak berak zuzentzen du, bai, eta pixkat 50. hamarkada inguruan edo kokatuko gaitu, bai, hor ikusten dugu justu iruditan Peggy Guggenheim museoaren familia berak sortu zen pixkat kolekzio eta histori museistiko guzti hori. Eta ikusten dugu Jackson Pollock, margolari apurtzaile bat, nola lan egiten duen automatismo eta irrazionalitate inkonstiente horrekin margotzearen teknika apurtzaile batekin, eta hor ikusten ditugu beste margolari garaikide batzuk ere, Val Kilmer ikusten genuen hor, De Kooning uste dut margolaria irudikatzen duela, eta ikusten dugu bizitza margolariak, bizitza tragikoa, temperamentala, bohemioa, temperament asko, testosteron asko ere bai. Neri Pollock asko gustatzen zait, egia da, momentu batzuetan errex xamarra izen zaila pixkat ez, bapatean hemen asko azpimarratzen dola hemen ikusten dugu artista nola iristen den bere momentu izugarri eta ematen duenean teknikarekin da. Ja. Ez que alako biopikek zumetan ikuste dut arrisku bat izaten dutela. Eta da, zuk miresten duzun persona baten pelikula ikustera bazoaz, seguraski sekulan entzaizun nahikoa irudituko. Irudituko zaizulako beti horren gainetik dagoela. Ezagutzen ez duzun persona bat ikustera bazoaz, seguraski haren gaineko aipamen asko egongo dira zuk ulertzen ez dituzunak. Eta geratzen zara, ez bero ez hotz. Ados. Eta horregatik, horre ibili naiz, borrokan enekila ze film aukeratu. Gure buruarekin borrokan, ez? Bai. Eta kontua zen hori enekin, zein hartuko dut, hau hartuko dut, Modiglianiren hau hartuko dut, edo beste hau, edo... Sensazioa daukat oso gaizki pasatzen zula natortzen zaren. Kanpoan uzten dituzun pelikulek beti mine ematen dizutelako, ze zuregatik balitz, 20 bat sartuko zen. Asko hartuko nituzke, bai, kosta iten zait, aukeraketa kosta iten zait, eta horregatik esatut, 4 hartu beharrean aukeraketarako 5 ekarriko ditut, eta hain zuzen, aipatuzun bezala, badago beste film bat, Love is Devil, maitasuna deabrua da, horrelako bat izango litzateke izena, Francis Baconen inguruko filme bat, margolariaren inguruko, bizitzaren inguruko filme bat ikusiko dugu, eta honetan Pollocken ez bezala, ikusiko dugu nola margolariaren nolabait tripatan sartuko gara, Bacon oso margolari krudela da, oso bortitza da, emozioak eta sentipenak eta oso modu gordinean irudikatzen ditu, bai? Eta filman ikusiko dugu, bere bizitza nolakoa den, eta zinematografikoki ere ikusiko dugu nola jolastuko duen, hor iruditan ikusten dugu nola filtroen bitartez, kristalaren bitartez filmatu eta hor deformatu egiten da irudia, ze Baconekola jolasten zuen ere. Bai, ze erronka ere badute pelikula hauek, karo, azken finean ari baldin badira arteaz, nolabait ere behiek irudiekin arte hori ere egin behar dute, ez? Edo arteak, margo batek biziaraziko dizuen sensazio hori bera ere helarazi behar dizu pelikula. Hori izango litzateke interesgarriena, ez da beti horrela, bai, eta egia esan biopiken artean eta hor, ibili naiz, badaude batzuk interesgarriak, beste batzuk ez horren beste batzuk sartzen direla kulebroi zea batean hola, bai? Eta bukatzeko, esan dut, beste emakume bat hartuko dut. Zumeta zu arduratzen zaren gauza hauetaz, ekilibrioa eta jartzeko. Ezin dut beti horretik aukeraketa zaila izaten da. Film ona izan behar du, niri ona iruditu behar zait, ez da horren, baina, saiatzen nahi. Alegintzen zara, eta hori eskertzen da, alegina. Eta hori xeba, Paula Rego. Hori da, Paula Rego, kaso honetan dokumental bat, ez baldin baduzu filme bat nahi, edo dramarik nahi edo, dokumental bat da, oso interesgarria, sakontzen du, mamintzen du, aletzen du Paula Regoaren irudia, margolari portugaldarra
Erreinu Batuan bizi dena, eta Erreinu Batuan gutxi gorabehera egin duena bere ibilbidea, bere karrera, baina beti Portugalekin oso lotua egon du dena. Francis Baconekin aurreko pelikulako margolariarekin lotura duena, eta hortik ere edaten duena, eta ikusten dugu oso gauza interesgarria dela arteak duen funtzio soziala, eta nola arteak duen gaitasuna gizartean nolabait eraldaketa bat, eta goraipamen bat, eta eskakizun bat, edo errebindikazio bat egiteko duen gaitasuna. Hemen Paul Arregok nola Portugaleko Salazarren diktaduran, nola jokatu zen montu batzuetan ez, bere margoen bitartez, kritikaren bitartez, bultzatu zituen, adibidez, momentu konkretu batean, abortoa nolabait, berak margoen bitartez, baduka serie bat abortoen inguruan, eta bultzatu zuen Portugalen abortoa legalizatzea, eta oso interesgarria bere bizitza, bere semeak filmatu du, eta aurrik ikusten du, bere bizitza, bere margoa, bere lan egiteko modua, eta oso gomendagarria ere. Bosteko ederra osatu duzula, beraz, beste bikain, nola induzu? Mua? Mua. Aukerak eta alaxe geratu zaizu, mua, eta orain estreinaldiak ere ipatu beharko ditugu, alegira, iratiri itzalik egingo ez dieten estreinaldiez ari beharko dugu, lehen esan dugu, arrakasta handia izan duela, lehenengo astean behintzat ederki joan da, lortu behar duguna da, aste gehiagoz ere hortxe egon dadia. Eta ipatu behar da gainera, irati guztera doanak prezioen merkeagoa duela, zinea euskarazekin kanpaina horrekin, bidaiariak zinera kanpaina horrekin 2 euroko deskontua izango duelako. Baina, irati jada ikusi duenak, edo danadalakoatik besterik ikusi nahi duenak, aukerarik ere etzaio faltako. Hori da. Irati ikusi baldin baduzue, beste aukera behar dituzute, ez baldin baduzute irati ikusi, aizue, enroiatu pixkat. Hasiko gara lehenengoarekin zen Homer film frantsesa oso interesgarria, sari desente jaso ditu, Oskarretara Frantziak bidali duen filma da, eta bertan ikusten dugu emakume bati egiten zaion prozeso judiziala, hor egon du da eriotz bat, ama bat eta bere seme alabaren eriotza eman da, eta idazle bat jarraituko dugu, bera ara jungo da, idazlea ara jungo da, eta prozesua jarraituko du, bere liburuan edo lan egiteko, eta ikusiko da pixka aurre iritziak nolakoak diren, non hasten garen, non bukatzen dugun, eta nola ematen den prozesu guzti hori epaitegian, eta batez ere aurre iritziekin loturiko filma izango dugu, kritika soziala, eta oso kritika honak ditu, eta oso interesgarria dirudi. Apuntatuta geratzen da, bigarren aukera, To Leslie. Hau nik uste drama dauka, umoretik ere badu. Drama eta umorea uztartzen direnean. Ondo? Oso ona behar duzu drama eta umorea biak ondo uztartzeko. Badago umore mota bat oso dramatikoa izan daitekena, bere umorean baitan ez, baduena. Gordintasun horretan parre egiten duzunean, eta gero errudun sentitzen zaren. Hori da. Esaten duzu, ostras, alako momentuan nola indu da ni parre. Edo farrez ari zera eta barrutik malkoak. Ama, ez? Gertatzen da. Bietatik du honek, To Leslie. To Leslie azalduko digu, benetako gertakarietan oinarritutako filmea da, eta Leslie, esango genuke, bere garaian loteria irabazi duela, dirutza bat irabazi duela, eta non hasten da filma? Itzuli egin da bere herrira, eta zer gertatu da irabazitako diru guzti horrekin. Diruak ez duela beti historian tasunak hartzen. Eta atzean utzi zituen garaian irabazterakoan, utzi zuen jende asko, eta orain itzuli da, eta hor... Spoilerrik ez du egingo. Ez dakigu. Urrungo pelikula deigarria egin zait, arrastorik ez geneukalako, eta gainera Euskal Herrikoa. Beraz, kokotekoa guretzat, ze hori ezin da gertatu. Eskerrak zuzatu zen hori konportera. Los caballos mueren al amanecer. Hori da. Jone Atenea zuzendariak zuzendutako bere bigarren dokumentala izango dugu hau, Ekoizpenean 7 erdi daukagu, 7 erdi ere maitagarriak, oso onak. Eta Jone Atenea 2 dokumental ditu, aurrekoa ere oso interesgarria da, oraingoak ere ibilbide oso interesgarria izan du, eta zer ikusiko dugu, etxe hortan aurretik jende bat bizi zen, frankismo garaian jende bat bizi zen, eta jende guzti horren
bueno, hor jasotako, bildutako, ordetako oroitzapen guzti horiek etxean sakabanatutak eta ipiniak eta jarriak daude, eta, bueno, etxe hori nolabait bizirik dago, ez? Eta kontua da pixkat ikustea nola nor bizi zen hor, eta ze ibilbide zen olakotasun, nola aurre egin zioten garai oso ilun bati, frankismo garaiari, ez? Eta eta norberak etxean horiek dituenean, batzuetan, lehen esan dugun bezala, barrukoak ateratzea ausarta da gero, eta batez ere alakoak dituzunean, are ausartagoa. Da pixkat hori da, espiritismo ariketa bat bezala, bai, artearen bitartez, eta film gomendagarria. Eta azkenekoa, La Estranetza. Hori da, oso ondo. Alemanieraz zu aritzen zara txukun, nik italieraz ez, baina tira, saiatu naiz bintzat. Oso ondo. Bai, zegoen ere beste aukerarik, baina film italiar bat, umorea. Umorea eta italiarra ere esaldi berdinean gaizki. Ez. Komedia italiarronik ez dago. Nola ez. Hori defendatuko dut hemen eta kontxintxinan. Nik eimar dutola, nola baiteko zerrenda bat. Baiteko taliban izaten batzutan baino. Ondo. Ez. Bueno, zuk ala badiozu, aukera bat emango diogu. A ber, pinta ona baka. Bueno, umorea, eta ikusten dugu pixkat, antzerki talde bat jarraituko dugu, eta antzerki talde honek dituen gora berak, bai? Eta nik uste badakala ez metazinema, baina, bueno, azkenean aktoreak aktore papera jokatzen dute, eta, bueno, ikusiko dugu, garaia, ez dakit, 1930 ingurua izango da, pinta nadaka, umorea, italiarrak umorea egiten onak dira. Hori baino eztabaidatuko dugu, ze ja denbora bukatu zaigu, eta hori bai, gero ikusiko dugu. Eskerrik asko, Mikel, estimatuta dago. Eta gure ikusle izan behar dugu, astelenan itzuliko garela, baina adi, ze astelenan txirrindulariak ditugu. Eta orduan hori dela eta gure saioa berandu isago hasiko da, 5 gutxi gora bera, Laisterkan bukatzen dutenan txirrindulariek, orduan hasiko gara gu, baina ordu desberdinan, baina ere mentxe izango gara, ordura arte txintxe bili, eta